Bai. Eguardion guztioi eta mila esker etortzagatik. Gaurko honetan Euskal Herria Bilduk aberregunari buruzko bere gogoeta egin nahi du. Eta lehenik eta behin esan nahi duguna da azkenengo urteetan aberreguna independentistak sareak konbokatu izan duela Iruñan azken urte luzeetan. Baina aurten Euskal Herria Bilduk ezker independentistak testigoa hartzen du eta zuzenean deitzen du Euskal Herritar guztiak Iruñara etortzeko aberregunean ekimen politiko bat egiteko eta manifestaldi bat egiteko. Dakizutenez Euskal Herria Bilduk badu proiektu bat, nazionala den proiektu bat, zazpi lurraldeetarako den proiektu nazional eta sozial bat. Proiektu horrek argi eta garbi guretzat badu erdigune politiko eta geografiko bat, eta hori Iruña da. Iruña da guretzat proiektu politiko horren hirigunea, eta proiektu politiko horren izena bizena Euskal Errepublika da, ero beste erabatetara esan da, berdinen arteko errepublika bat. Aurten aberreguna gainera hauteskunde kanpaina batekin koinziditu egiten du, eta guk argi eta garbi esaten ari gara kanpaina honetan eta hauteskunde hauek ez direla krisi bat gainditzeko antolatu, baizik eta krisi baten sintoma bat besterik ez direla. Eta kontestu honetan, argi eta garbi esaten ari gara, badagoela estatuan estrukturala den tendentzia bat, kontrarreforma bat martxan jartzera, eta kontrarreforma horren gobernu proiektua, azken adierazpenetan oso argi adierazten ari dela. Egun da berrogeta amabosta, rezentralizazio berria, emakume eta migranten kontrako neurriak, eta bar. Guk horren aurrean, argi eta garbi esaten dugu, badela bigarren aukera bat, eta da beste alde batetara begiratzea, PNV eta PSOE egiten duten bezala, eta pentsatzea gauzak eta zer egin gabe, gauzak konponduguen behar direla, egingo direla. Eta badagola, hirugarren aukera bat, ezkerreko independentistok nolabait ere ordezkatu egiten duguna. Gaur bertan, diputazio orokorrean, iraunkorrean barkatu, EH Bilduk baietz emango dio, ero bide emango dio real dekretuei, gaur bertan, berriz ere frogatuko delako, EH Bildu erabakikorra denean, interes soziala babestu egiten direla, fasismoari eta kontrarreforma eskubitarrari aurre egiten zaiola, eta autogobernua oroar defendatu egiten dela. Eta esaten ari garena da, gaur erabakikorra baldin bagera ere, geroago, oraindik gehiago izango garela, eta gehiago izango dela gure bozkaren balioa baita ere Europan eta baita ere Madrilen ere. Euskal Herrian, olatu ezberdinak martxan jarri dira azken urteetan, olatu feminista hor dago, aldaketa klimatikoaren aurkako olatua hor dago, langileen eskubideen aldeko olatua hor dago, presoen askatasun aldeko olatua hor dago, berdintasun aldeko olatua hor dago, eta abar, eta abar. Eta gure ustez, gure aberria olatu guzti hoiekin osatu eta eraiki egiten da. Gure aberria jendea delako, gure aberria eskubidea direlako. Gure aberria republika zalea delako, feminista delako, sozialista delako eta independentista delako. Eta zentzu horretan, dei egiten diogu, olatu guzti horietan parte hartu duten jendeari, datorren 21ean, Iruñara etortzeko, aberrieguna jendearen aberria defendatzeko delako, eskubideen aberria delako eta eskubideen defentsarako egiten dugulako, eta gu guzti horrekin batera, olatu bat antolatzeko eta garatzeko, Iruñan, apirilaren 21ean, olatu antifascista, olatu feminista, olatu independentista eta ezkerreko olatu bat. Eta horretarako gonbidatzen dugu Euskal Herriko sektore guztiak eta herritar guztiak. Denak daukagu zita antifascista, feminista, sozialista eta independentista bat datorren 21ean Iruñan gure hiriburu historikoan.